Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Bat badugu morodu izena, burutik oinetara beltz-beltza dena, baina beltzagoa du ark bere barrena, odolordez du noski zainetan edena, katu gaiztoena, zikoiz maltzurrena, bekozko zekena, aldun okerrena, ongi egin ta txarki hartzen du. Kaixo, bidaiari maiteok! Ene? Kaixo, bidaiari maiteok! Kaixo! Hori bai, ene, aurrera lepo beteta dago gure geltokia, Ai, zer? Triki-traka, triki-tron gure trenean igotzeko prest? Iainerrakin igotzeko prest? Hori bai! Aizue, erosi txartela bere ala haitu. Ez zait gustatzen musutruk bidaiatzen duen jendea. Ai, ez egin kasurik Pepitxori, munduko makinistarik xurrena da. Ai, aizue, sekretutxo bat kontatuko dizuet. Egunik apartena aukeratu duzue geltoki zoro honetara etortzeko. Izan ere, gaur gauean, eguzkia ezkutatzen denean, eta ilargia irteten denean, festa itzela antolatuko dugu, jai mundiala! Bai hoxe, launekin ondo pasatzeko asmoa dugu, eta zuek ere ongi etorriak izango zarete noski! Baina festa antolatzen hasi aurretik, gero beharko ditugu gauzak apuntatu beharko ditugu, ezta? Agia. Tiritak eta merkromina. Tiritak eta merkromina, zertarako? Inxala fakirra gertu egon da, ezinbestekoak dira. Tira, ongi da? Kandelak eta pospoloak. Baina, Pepitxo, hori jai bat antolatzeko? Geltokiko argia joaten bada, erridikuloa ez egiteko. Ai, bale. Komoneko papera, 100 rollo. Hori ere beharrezko alda. Felipe katarro harrapatzen badu, paper mordoa beharko du mukiak entzeko. Ai. Apurtutako aulki bat. Pepitxo, baino, zer raio egin bardezu apurtutako aulki batekin? Hori garazeri eskeniko diot. Horrela trenean txartela erosita igo behar dela ikasiko du marin matraka horrek. Ai, tira, Pepitxo, zuk ekarri gauza horiek, eta nik txorizo tartekoak, edariak eta musikala jakarriko ditut. Bai? Emakumeak harrigarriak zarete. Zertarako behar duzu tontakeria pil hori, Nikolasa? Ba, ondo pasatzeko, Pepitxo. Aizu, eta ni ez naiz Nikolasa, motel.
gonbidatuen zerrendan izen horrekin apuntatu zaitut. Ai, tira, eta zeintzu dira, gainontzeko gonbidatuak? Printzipalena ni neu, Pepillo Astondoa Artaburuaga. Eta gonbidatu sekundarioak, Nikolasa, Inxala Fakirra, Felipe, Txan, Marcel, Elbi, Iratxoak eta zodantzariak izango dira. Sekulako festa izango da, ikaragarria, ze ondo. Bikote, xertan ari zineten, egundoko festa egitzera inberduxue, badakit, seguruna, Sanferminetako entzierroa korritu beharko diegu. Aixo eske, Iruñako festak xuare politia dituke, Neri gehiago gustatzen zain Sanfermin txiki, Aizu mirri, Pepillok eta biok, festa berezi bat antolatuko dugu gaur iluntzean. Bai, Pepito tartean bada, festa traketxe izango da, Aspergarri xamarra. Ez dakit auskalo, baina oraintxe osatu dugu gonbidatuen zerrenda. Bai? Zer txiribito, Ze, gure izenak ez daude? Baina hori ezinezkoa da. Lotxagarria! Kampuan utzi gaituzue? Baina, Euskal Herriko pertsonarik xamurrenak, borobilenak, preziosoenak, askarrenak izanik, eta ez gaituzue gonbidatuen zerrean da sartu? Triste nago. Nago triste, zerre nago. Baina, basapizti honek gonbidatu ez zerrenda jandu. Kaka egin digu burutik behera. Ez, oraindik ez, baina egingo du, Pepillo, agian ez genuen besterik merezi, Aizue, barkatu, konturatu gabe izan da eta barkatu. Ordu honean, Mari Masapan. Baina hau ez da horrela gertatuko, Ez. Ordain eman bertzegu, txeribiton, zerbait pentsatu behar diegu. Basakiet. Jai alternatiboa prestatuko diegu. Eta baiek ez ditiegu gonbidatuko a fastidiarse. Bai, jauna! Eta gainera, segituen hasiko gaitu, kantu kantari gainera. Hori. Haide, segi zuen festarako prestaketak egitera. Beraz, gu ez gonbidatzea ere, Toto Pintotxo baino tontoagoa dituk. Toto Pintotxo ez da txatxua, baile barru despistatua. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean. Txartela eske, etorri zaio, trenetako inspektorea. Kapitxoa usu, latu nahi duzu, hortu duzu hartasiak. Toto Pintotxo, ez da ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txatxua, baile larru despistatua. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Ibotedun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapiporriaz, resfestarako, xabiltza Sanferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Madonna horri, musuaren bat, demozioa diota. Toto Pintotxo ez da txatxua, baile larru despistatua. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Iaufa la virula.
virula, virula. Jaufa la virula, virulena, jaufa la virula, virula. Jaufa la virula, virulena, jaufa la virula, virula. Jaufa! Ara, Baina, Pepillo, kopetilon ikusten zaitut zer duzu ba, motel? kokoteraino nago txarteli gabe bidaiatzen duten iruzurtiekin. Euren atzetik bilbiar izaten dut, egun osoan. Argi dago motel, makinista izateak badauka bere alde txarra. Bai, pulamentu pixka bat jartzen ez badugu, lanbidez aldatuko dut. Ba, mutur luze horrekin, epailea edo udaltzaina izan tezke. Ez, lanbide serio egiak aukeratu dituzu. Nik nahiago nuke, suhiltzaile izan. Suhiltzailea, baina behin da berriro arriskuan egongo zinateke motel. Egia. Orduan, Zei iruditzen zaizu, kale garbitzaile izango bazinan. nekagarria, Antzokiko atezaina? aspergarria. Kamareroa, botileroa, toriroa. Ez, lanbide horiek ez ditut oso gustokoak. Ba, errementaria, segalaria, txistularia. Ez, horiek ere ez. Ez da inondik ere. Ba, Pepetxo, ez zaizkit lanbide gehiago buratzen. Badakit. Zirku txipiko lagunei aukera bat emateko eskatuko diet. Nire maila ikusten dutenean, fitxatu egingo naute ziur. Ondoren, jira itzelak egingo ditugu munduan zehar. Leku ezberdinak eta lagun berriak eginaz. Baina, Pepetxo, orduan makinistari gabe geratuko gara. Aizu, zer egiten dute ba zehazmeaz zirko jipian? Artelana, neska, artelana. Eta begiratu arretaz, hemen datoz eta. Ikusten zaituztet hemendik. Ze polita da, egan egitea. Patpi, irulau, erantzun mesedez. Patpi, irulau, erantzun mesedez. Hemen balbi, erantzun zu. Erantzun zu. Ez dut ezer ikusten. Oain bai. Musika. Ze musika itxusia da hori. Hori da metal. Hori jendeari ez zaio gustatzen. Entzun, haiek nahiago dute zerbait finagoa, klasikoagoa. Bai? Bueno, zuek zerbait finagoa. Nahi baldin baduzue, zerbait finagoa. Jaun Andreok, zuekin Iruñeko patronoa. San Rosate! Ibolina, ze polita.
Zer iruditu zaizkizu zirko txipiko nire lagunak? Oso harrigarria dira eta gauza, divertigarriak egite dituzte. Erabakia argi dago. Makinista izateari utzi eta artista bihurtu naiz. Baina, Pepetxo, Felipe itxoiten ari da? Orain ere denak nire zai. Badakizu, jolasteko ordua iritsi da, eta zu beharrezkoa zara, motel. Ados. Orduan artista izatearanak gero erakutziko dut. Orain oraingoak eta gerokoak. Tira, Felipe iritsi da gure artera, eta orain ikazkinak falta zaizkigu datozela. Ia behizten dira, naizka! Arratxaldeo! Tira, betxe ditugu! Habe bai direla gaurko artistak. Ia ezagutu egingo ditugu. Azteko? Urko Oteiza. Oso ondo, Urko, hoxe indarrakin, Ia, Urko, zuri ze gustatzen zaizu, ze kirol? Futbola. Eta futbolaria zein dakazuna, hola, gustokoena? Kovacevic. Kovacevic? Aizu baino, Naparroko izena eta errealeko jokalari bat gustatzen zaizu hori nolatan? Nere lagun baten aitona bizi da eta joan naiz ikustera. Asko gustatzen zaizu erreala ikustea, jutea, oso ondo. Eta bigarrena, izena bizenak? Josu Rivera. Josu, tira, hau da, martxa, Zuk zezaletasun dituzu, esan? Ne, izatea DJ. DJ izena ezu, disjokei, ara. Aizu, eta zuri ze gustatzen zaizu? Galaxiren rapa jartzea, edo txirrimirri txiribitonen abestiak, edo ze jartzen da ez? Ez, nire gustatzen zait tekno musika. Tekno, tira. Eta bigarren finalerdian? Ea, zeintzu diren eskatila polita hauek, nor dugu Peto Gorriz? Aintzane Faianaz. Oso ondo, eta zeintzu da zure zaletasunak? Mendira joan. Mendira joan, ondo. Zein da zure mendiri gustokoena? San Cristobal. San Cristobal, mendi polita. Eta nor dugu Peto Urdinez? Aizea Beruete. Nola? Aizea Beruete. Ondo da. Zeintzu da zure afizioak, Aizea? Musika entzun. Musika entzun, eta ze musika gustatzen zaizu? Pues martxosoa. Martxoso bat eta mendizale bat. Ondo da, gu bigarren finalerdia jokatuko dugu eta atzerakoa. Pepillo eta finalerdikoak atzera eta gu berriz. Lehenengo finalerdia jokatuko dugunez, gure lekuan jarriko gara hementxe. Eta Urkorekin hasiko gara bea gorriz dagota. Urko, hartu lekua eta indarrekin animo! Aupa! Bat! Bi! Hiru! Lau! Ui! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Oso ondo, Urko! Tira! Urkok 8 sartu ditu, bere abilezea erakutsi du, eta orain, Josu, erakutsi zure martxa, Animo! Aurrea! Aupa, Josu! Bat! Venga, Josu! Bi! Hiru! Oso ondo, Josu! Jaba lehenengo finalerdia nola geratu dan. Urkok 8 sartu ditu eta Josu berriz 3, beraz lehenengo finalista Urko dugu zorionak Urko, eta eseri zaitezte bankuan guk bigarren finalerdia egin behar dugutan. Aintzan eta Aizearen txanda! Tira, Aintzan eta Aizea, bigarren finalerdia, Aintzanerekin hasiko gara, ezta? Tira, Aintzane, erakutsi indarroi, Animo! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Oso ondo, Aintzane! Tira, Aintzane espini bini da, berak 7 sartu baititu, ez da, Aintzane? Eta orain Aizearen txanda da. Animo, Aizea! Aupa, Aizea! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei!
dituzte, beraz berdinketa dugu, ia Pepillo, gorri ala urdin zeinek irabaziko du. Aintzane, aizea. Oso ondo, urdina, beraz, aizea da gure bigarren finalista, guazen danak aurrera. Guazen, gure lotuta jarriko gara berriro ere. Eta ikus dezagun puntuak eta nola geratu da. Lehenengo finalerdian, Urko 8 sartu ditu eta Josu berriz 3. Beraz, Josu etzera eskutxik jungo etxera, kamiseta polita zuretza data, eta orain bai, lehenengo finalista, Urko dugu, zorionak Urko! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue. Zazpinagako berdinketa izan dugu, baina sortea aizearentzat izan da, ezta? Beraz, kamiseta zuretzat, bai, ezta? Bai. Konfunditua nago ez, Eta aizeak gure final handia jokatuko du. Tira lagunok, finala oraintxe dator, minutu gutxi barru, gu honera atorriko gara finalistekin, gero arte, agur, gozen! Ai, Maitan eta Pepitok ez gaituzte euren festara gonbidatu, eta ez dakit zerbait improvisatu beharko dut banik. Txiribiton, baina, ze txorimaloak zareten, kontxo. Hau tren geltoki bat da, hau ez da Paris-Dakarreko astopista bat. Txiribitonek eta biok sekulako plana prestatu diago, Plana? Nola? Gaur iluntzean, guk ere festa bat antolatuko dugula? Horixe! Bai, horixe! Argi, Baina modu honetan, bi festa egongo dira batera, eta ez dakit hori... Tranxer, gurea hobia izango du. Asko sobea jendetsuena, xaratatsuena, eta gainera, erosketina egingo diagu, Erosketina? Zertarako? Zertarako, gauza pilo bat biltzeko, txirrizpio, zobaldak izuet, erosketina idea zer den. Hoize, gorditxo hartu, erostorio eretako batera joan, eta han pasilloetan barrena gauza bildu eta bildu erosi. Kusiko eso, horren beste gauzarekin nolako festa egingo dugun, Urrengo belaunaldiak ere gogoratuko dira gure gaurko festarekin, Baita, 1 urte barru ere. Mesedez. Esango aldia zue, axola ez paseizue, zer erosi behar duzuen, Bai, erosi behar ditiagu, doministikoak eragiteko hautsak. Bai, usaitxarreko bombak. Baitare, urez betetzeko globoak, plan gero lertzeko. Eta, petardoa, pam, pim, pam, pam. Baitare, tarta erraldoia, eta marrubizko gozokiak. Zerrenda benetan luzea. Orainik ere, luzeagoa izango du, ikusiko du. Gora Mirri eta Txiribito! Aizu. Zuek ere erosketinerekin biziatu xamarra ez da dute, ez da? Esango dizuet, erosi behar da, bai, baina neurrian. Aholkutxo bat nahi duzue? Bai? Entzun ba. Liberti zaitezte, adiskideekin. Erosketin, ez putin eta ez ratin, libertitzekotan, erosketak egin.
gaieta jamoia, kaltzontzillo edo fruta, zein pozik ibiltzen garen, gurditxoak kargatuta. Hau erosita, hori eskatu, Dena eros dezagun, merkealdea duguta. Erosketin ez putin ta erraktin, libertitzekotan, erosketak egin. zapatilla, bideojoko, elastiko edo abarka, nahi duzuen ordaindu, baina izan deixala marka. Hau erosita, hori eskatu. Horrela bihurtuko nahi, lagunen lidera aparta. Erosketin ez putin ta erraktin, libertitzekotan, erosketak egin. Hil artean etxean, baina hau ez da normala, erosketin delakoa, ez aldoitura petrala. Hau erosita, hori eskatu, Gauza asko erosita ere, zoriontasun utxala. Erosketin guri kaso egin, libertiz zaitazte, adiskideekin. erosketin guri kaso egin, libertiz zaitezte, adiskideekin, Adiskideekin. adiskideekin. Final handiaren ordua iritsi da. Tira, hasi ikatzak aurkitzen. Hop, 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 tira, hop, hop, Pepitxo, hop, hop. lasai, dena ondo antolatu behar duguta. Ez dago denborarik, tira, hasi botatzen. Hop, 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 hop. Baina, ze oaindikan artista izateko asmoarekin ala? Artista? Ez. Beste dira bat daukat buruan. Gero kontatuko dizut. Tira, ez dakiz izango da, baina, orain finala egin behar dugu. Eta horretarako gogora ditzagun bat zeintzu diran gaurko finalistak. Alde batetikan Urko Oteiza goini dugu. Oso errealzalea da, nota oso onak ateratzen ditu eta mendira joatea ikaragarri gustatzen zaio. Eta bigarren finalista, Aizea Beruete Lopetegi dugu. Esan duenez musika gustatzen zaio, martxosoa badenez korritzea gustatzen zaio. Eta bere lagun Olaia eta beste Aizea bat agurtu nahi ditu. Txalo bero bat! Aizue, Felipe etor dadila bengo. Finalari ekingo diogu oraintxe bertan. Beraz, Urko, hartu zure lekua, eta animo, finala eta aurrea! Venga, Urko! Bat! Bi! Hiru! Lau! Oso ondo, Urko! Torri honera! Tira, Urko, etzara bat ere gaizki bili motel, ez jarri arpegi hori. Urkok 6 hartu ditu eta ikurtezagun baizeak zenba sartzeituen. Aizea, zure txandan eska. Animo, Aizea! Arte hor! Bi! Hiru! Lau! Sei! Ui, etorri, Aizea! Tira ba, oantxe ere berdinketa gertatu da Urkok 6 hartu dituelako eta Aizeak ere 6 hartu ditu, beraz, berdinketa Pepillo, gorria laurdin! Berdinketa berriz! Zeinek eramango utxurrin da? Gorria! Beraz, Urko! Urko! Zorion, aguazen danak aurrera! Ui ba, eroringo dela! Tira ba, puntuak eta horrela geratu da. Urkok 6 hartu ditu, eta Aizeak ere 6, beraz, berdinketa auki dugu. Eta Pepillok gorria laurdin esan dugunean, gorri esan du beraz Urko gaurko garailea da, eta opariak hementxe ditugu! Aizue! Lehengoan erruletak zorte eman giro, oraingoan ez, baina motxila dotore hau zuretzat, Aizea! Hori da! Eta gaurkoa eta salbuespen bat izango, izan ere,
sari potolo hemen daukagu txirringa alegia! Urko, zuretzako! Aupa! Zoriona biei eta izue, txirringa estrenatzera goaz, gero arte! Guazen txirringa estrenatzera, guazen! Kukurrukuku Galaxy, hemen nago. Zer aurkitu duzu gaur? Ba, oraindik ez dakit nausin. Nola oraindik ez dakizula? Ba, pakete handi bat da, eta irekit gabe dago. Baina berela argituko dugu misterioa. Zer gertatu da, Galaxy? Dena ongi dago? Bai, baina horrez dago traste bat, hor beste pertsona bat dago. Kontu zibili, lurtarrak oso maltzurrak dira. Kaixo Galaxy naiz, zu nortzara? Zer, Galaxy? Esan aldizun orden? Ba ez, eta nik egiten duduana errepikatzen du? Nolakoa da pertsona hori? Ba... bitxi xamarra? Kasko xelebrea du buruan? Zilarrezko soinikoa? Eta bota luzeak? Neska bata? Bai, nausi. Galaxy, favorez, hori zeu zara. Pertsona xelebre hori neuna izela diozu? Ja. Galaxy, emaiozu eskua zure lagun horri. Eskua? Bale. Momo! Zer? Ez da benetazko pertsona bat! Orduan ilusio bat da. Isla bat. Ez da ere, bere azal leuna eta hotza ikutu dezaket? Hau da kakanastea. Egia da. Aize, badakizu zer den hau. Nola du izena? Nola? Momo, ispilua omen da. Ederki, Galaxy. Orain begiratu instrukzio liburuan ea ze arraio den ispilu hori. Instrukzio liburuan ea zer den ispilua? Bueno, ba, begiratu beharko dute.
Mirrikaskajua, txirri guapo agertzen da. Mirrikaskajua, txiribitonen tripa, beti potolua. Ai, oi, ai, beti potolua. Ez du inoiz gordetzen, zuen sekretua. Gora kukua eta kukurru kukua. Eskerrak nauzi argitu dugun misterioa, Aurrerantzean lan hobea egin beharko dut bestela, espioi kaskarra naizela pentsatuko duzu ez da? Aio, Pelaio. Aio, mama. Pepillo, lanbidez aldatu nahi duzunez, egunkariko orrialde guztiak irakurri ditut. Bai, zertarako. Era guztietako negozioak iragartzen dira, eta batzuk oso interesgarria dira. Adibidez? Adibidez, entzun. Txampiñoi salmenta. Landa itzazu, perretxikoak, zure saloian? Ez. Mi esker, naiz oso perretxiko zalea. Entzun beste hau. Udal zoologikoak, lehoi, inurri eta arkakuso saltzailea behar ditu. Sentitzen dut, arkakusoak ez zaizkit bat ere gustatzen. Tira ia da. Seguro hau interesatuko zaizula, Pepillo. Mir espazio estazioan astronauta euskalduna behar dituzte. Ara, Pepillo, mundu ezagutzeko aukera hortxe daukazu. Sildu zaitez behingoz. Ez esan tontakeria gehiago. Nik lagundu egin nahi nuen besterik anez. Jakin ezazu, Pitxurri, negozio berri bat antolatzen ari naizela. Eta laster izango duzu horren berri. Nola? Eta zemotatako negozioa eta notza galduko duzu? Haizu, bazkidiri behar duzu? Jesus, esan dizut, laster izango duzu horren berri. Eta ez da duzu itxaron nahi, galdetu Marcel Magoari. Nori, Marceli? Bai, Marcel Magoari, neska. Baina Marceli eta zer egiten du Marcelek ba? Hain txikusiko duzu. Kartak! Kartak, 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 ideia. Kartak. Kartak! Kartak? Ideia. Kartak? Karta! Ideia! Karta, desagertu! Ideia, antzerkia! Antzerkia! Karta! Horma! Horma? Karta! Karta! Desagertu! ¡Tarán! ¡Ay! ¡Tarán! ¿Eh? Ah, vuelta.
vuelta. Vuelta. ¡Ah! Atzian. Bella. Atzian. ¡Oh! Trukoa. Magia es trukoa. Ideia, magia. Karta. Antzerkia. Musika. Tolosako babarrunak, txipiroi saltxan. Hau eluke txiribitonek ere jango. Baina norbaitek erosiko du. Ziur! Zer iruditzen zaizue nere lanbide berria? Gustatzen? Geltokiko supermerkatu berriko enkargatua naiz. Ogitarteko egiteko txorixoa togia behar duzula? Horretarako dago Pepillo. Egarriak jota altzaude. Pepillok salduko dizu freskagarria. Nork saldu behar dizu mendian zikindutako arropa garbitzeko xaboia? Pepillok noski. Pepillok eta Killo. Ea non gordetzen dudan kaxa hau. Ea, hemen lekurik badagoen. Aurrera, txibiton, segi, bizkor. Ondo aztek behar diatena, kontuz. Aderki, horaxe. Aderki, stop, txibiton. Iritsi gaituk. Begiratu behar diago, konto ondiz. Hemen etxairik baote dagoen. Alde honetan, etzago etxairik alde honetan. Beste aldean, pirata izateko xorrotza izan behar baita. Etzago, etxairik txibiton, bera, supermerkatua gure aduk. Erasoan, bizkor! Kontxo, Joselo. Zaniepa, etxairik ez dagoela? Atze pirata xelebreak. Zer nahi duzue? Denetik daukat. Naranjak, sagarrak, azenarioak, txokolatea, galletak, denetik. Pepitxo, zertan abil horrela jantzita?
Txiribiton, nien naiz sendagilea. Geltokiko supermerkatu berriko enkargatua naiz. Hemendik aurrera, zuen erosketa guztiak niri egin beharko dizkidazue. Guk erosi. Badaki gertatzen den. Pepito jarri dute supermerkatuko arduradun gure festa hankaz gora jartzeko, baina ez dute lortuko. Ez horixe. Tira. Zer nahi duzue? Euro batzuk gastatu beharko dituzue, ezta? Krokodilo albondiga lata bat, mesedez. Jolín, mirripillín. Nik ez daukat krokodilo albondigarik. Nik betiko albondigat dauzkat. Behi aragiz egindakoak noski. Guk ere betiko albondiga zauzkagu. Eusko labelarekin, Txiribiton, erakutsillo bat. Ergi, 1, 2 eta 3. Albondinari gabe geratu gaituk. Ea, mesedez, Pepito, arratoi saltxitxak, mesedez. Aizue, nik ez dut horrelako nazkagarrikeriarik saltzen. Nik txerri saltxitxak besterik ez dauzkat. Ia, zenbat metro nahi dituzue? Ui, Txiribiton. Nolako ideia mekanean. Txiribiton? Hori dar. Txiribiton? Suave. Txiribiton? Txiribiton? Baina, zer dau? Baina txoratu baina Txiribiton, baina zer dau? Piratona gaitxu! Ederki. Pepito, eta saltxitxak bustitzeko galipot purea behar diago. Non dago? Nik patata purea besterik ez daukat. Eta askana zazue berehala. Bestela ez pureta, ez galipotik ez duzu izango. Lasai. Guk hartuko diegu behar dugun guztia. Atzean daukazu gora egotzeko eskailera bat. Guk ez dugu eskailerarik behar. Txiribiton? Ai! Azkarrago! Dena rapo! Ze uste zenuten, zuen festa, zuen jaia gurea baino bia izango zela? Espa, orain, festa bakarra izango da. Gurea eta beraz, onena, a fastidiarse. Baina, zer da? Geldi hor. Guazen bat, Txiribiton. Geldi hor. Nora zoazte? Nora zoazte hartutakoa ordaindu gabe? Ordainuen behar da. Bai. Zenbat sordiagu? Hor gauz asko dago. Zakit, 150, 200 euro. 200 euro? Ba, begira, gure musu bakoitzak euro bana balio du. Eraz, 200 musu, Txiribiton? Ez dut musurik nahi. Aiz? Ez dut kromorik nahi. Aiz? Ba, orduan, etzekian, ba? Begira, nahi baduk, nire mukisapia, orain dela 15 egun garbitu nuen. Benetako piratak baino kerragoak zarete. Nik dirua nahi du, euroak. Bestela, ez duzu nire supermerkatutik ez zertxo eramango. Baina, Jopelas, guk ez dugu dirurik erabiltzen horiek, txiloinen kontua dituk? Ba, konpondu berarekin. Jopelas, baina, nola antolatuko diagu festa? Nola antolatuko diagu festa? Dirurik gabe, imposiblea, ez da? Bai, noski,
nahi baduk gauza guzti egin trukean, nire galtzontzilo gorriak emango izkiak. Ni pentsa. Herri berriak. Utzi bakean eta alde mendik. Penas, ba, ez eguk importa. Nola edola esmatuko diegu modua festa ederra izteko. Hori ze baietz, hor konpon, kirikon. Guaxemak, txiribidon. Ere stop, txiribidon, jerarkia, kapitaina eta sargentua. Guaxemak, txiribidon. Egitea berezian duenik. Ara, sagarrak leku guztik. Nere sagar guztia, baina, zikatu nahi. Pepitxo, zer egin dian nik onelako harrera merezi izateko, Barkatu. Mirri eta txiribitonen errua izan da. Begira nola utzi diaten supermerkatua. Dena lurrean, dena nastuta. Buah, basa jauna baino traketxagoa dira. Tira, ana basa hau bintzat ordainduko ziaten, ez da? Ez ba. Ez omen dute xosik. Diru guztia zuk daukazulako. Nik daukadala? Baina hori gezurra da, nik ez daukat Mirri eta txiribitonen xosik ere? Orduan arazo larria daukat. Pepitxo ez kezkatu, begira. Gauza bat bururatu zait. Hemen, diru arazoagatik asorretuta eta bi festa desberdinak batera egin ordez, hobe genuke festa bakar bat egin eta denok batera parte hartu. Bai, baina festaren ideia gure izan da. Beraz, gure festara etorriko zarete? Ni bai. Baina, bi basapiztia horiek auskalo zer egingo duten. Hau, seguro andereñoari kontatu behar diot. Etxeko diazu hemen, berean nator. Pepitxo, alasai, ni arduratuko naiz, zera, supermerkau honetaz. Ia, zer jarriko dudan. Geldi denok! Azkar, eskua gora denok! Horitxe, besoak gora! Oinak gora, hankapuntak gora, dena gora! Horitxe, hau lapurreta da! Atrakoa! Horixe, ea, non da Pepitxoren laguntzaile kakamusu niskakarri zikin hori? Ni naiz orain, Pepitxo joan eginda, eta ni nago orain bere ordez. Azkar batean, atorrona ekarri gurditxoren gauza guztiak, horixe. Bizkor! Gaizto daituketa! Txiribiton, soe, eskua gora! Denok, baita gurasoak ere. Ederki jarriko du txirri konturatzen denean festarako behar ditugun gauza guztiak harrapatu ditugula, Lasai, txirrik ez dik eserriak ingo, ez duk enteratu ere ingo. Lasai, besoak gora denok. Lapura gurgarriak. Ze gertatzen da? Dena jarri dut gurditxoa, baina arazo txiki bat daukat. Bai, ze arazo? Hemen daukadan kalabaza handi hau, ez dala gurditxoan sartzen. Lasai, ez du kalabazari behar. Nahikoa kalabaza zaukak txiribitonek lepo gainean. Txiribitonek bai, baina zuk ez. Baina segituan konponduko dut hori, Amai nola? Begira! Ai, jopelas, non dago Pepitxo naskarri hori? Bera da kulpante osoa. Pepitxo, ni ez bota zue kulparik. Zuek izan zaretelako hemen barrabaskeria hau dena abiatu duzuenak, eta... Txurri intzen Pepitxoren laguntzailea? Bai, ni.
Ba, ziria sartu diguke. Ziri galanta gainera. Bai, ziri, baina, hau dena festarako zuan, Bai, gure festarako zuan, Bai, eta ondo iruditzen zaizu hori, zuek festa xistrin bat egiteagatik, Pepito gizajoari lapurreta egitea, hori ondo iruditzen? Ojo, ez zuan lapurreta, Ez zuan lapurreta, Kredito hipotekarioa zuan, Bihar, dena itzultzeko asmoa genian. Ez da, Txiribiton? Nola? Haizue! Alde mendik! Mendillo! Guatzen bat, Txiribiton! Alde mendik! Alde! Nik ez ditut zurrupatutako laranjak eta sagarrak bueltan ikusi. Lasai, Pepito, lasai. Ni lagunduko dizut hau dena jasotzen, honek hirugarren gerra mundiala dirudita. Eskerrik asko, Txirri. Baina alferrik ari zara. Aurrerantzean naiz supermerkatuko enkargatu izango. Nahiago dut kale garbitzailea izan, zabor biltzailea ala txalapartaria. Txalapartaria? Dira, txalapartaria ona izango intzake, Pepito. Bai, ikusiak ikusita, bihar bertan emango dut izena musika eskolan. Egintzak bai, eta ospetsu izatea izenean, erosiko dizkiatire disko guztiak, denak. Ama. Hau gertatzea bestean Ai. Pepito, sentitzen dut denda itxi eta erretiratu behar izatea, Ba, berdin du. Negozioen munduan arrakasta izatea, ez da gauza erreza. Ta, orain zer egin behar duzu? Feliperekin hitz egingo dut. Ea berriro ere makinista onartzen hauen. Bai? Aupa! Berriro ere martxan jarriko gara! Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron. Ia, denok batera eta ozenki, Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, tira! Neska, hori da poza daukazuna. Bai, pozik nago, eta Felipe eta beste guztiak edo oso pozik daude. Euskal Herriko trenbidea zeharkatzeko makinistat behar dugu. Eta horietan ez dagozu baino begorik, Pepito. Mi esker. Aizu, hau ospatu beharra dago, Eta ez iluntzean, oantxe bertan antolatuko dugu gure jaia. Eta dena gonbidatuko ditugu, baita Mirri eta Txiribiton ere. Tira, bitxo txolapikori gonbidatu beharrak, ez dakit konbentzitzen nagoen. Baina, tira, nagusia zaren ez, zuk agindu eta nik hobe ditu. Maria Isabel! Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa. Lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la lai lai. Lai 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 la la lai, la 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 lai la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai.
lai, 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 lai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai.